Bueno, lehendabiziko favorez aurkeztu zure burua. Ni Silvia Sesma naiz, eta etxarreko gizarte zerbitzutako zinegotzia naiz, eta, inklusibitatea eta etxebetasunaren aldeko komisio edo, batzorde bat sortu dugu, la gutxi. Arrazongi. Lehendabiziko galdera da, Zarlasako Antzamaldeako irisgarritasun plana ze erronka izan dituen implementatzerako orduan. Nik adibidez ikusten dut, proiektua ez dut zehatzen batzu ezagutzen, baina bai ikusten dudala, nik kanpoan nagoela, ikusgarritasuna falta dela, ez? Guk ez dakigu, nik ez dekien hain potente zela egiten ari zen lana, eta garantzitsua da, jendeak ikusi ezagun, eta jendeak ikasi ezan guztionetatik, eta gehien bat bolatzean lana, ez? Eta ikusten dut jendearen kontzientziazioa ezinbestekoa dela, eta, ikusgarritasunik ez balin badago, kontzientziazio hori igual zailagoa da ematea, ez? Orduan ikuste dut, kanpaina horiek potenteak izan behar direla, jendea herritarrak entrenatzeko, ez? Arrazongi. Eta behin, indaran sartzen dira, zer uste duzu direla horrek sortuko dituen aukera, edo? Aukerak izan behar dira super garrantzitsuak eta onuragarriak deruntzat, bai, berez pertsonarentzat, zailtasun hori edo ez da zailtasuna, baizik eta bakoitza dauka bere motxila, eta bere motxila barruan ditu 1000 gauza. Orduan, motxila horrekin eta ditugun kapazitate edo almenekin iritsiko gara dugun tokira. Orduan, turismo aldetik, Nafarroa hain polita dela eta hainbeste gauza dituela erakusteko irisgarritasuna egiten bali badugu bakatu, areta gehiago izango da denontzat ona, ez? Bai jendearentzat eta herritarrak bezala ere. Hori zen dena, eskermila honi. Zat,